Tengo la voz un poco. Zer guruzu son de las primeras palabras que recuerdo en euskera. Mi abuelo me las decía cada fin de semana. Los premios especiales de esas habituales visitas eran el postre de helado, alguna gominola y caricias verbales. Zer guruzu dira gogoratzen ditudan euskarazko lehen hitzak. Aitonak esaten omen zizkidan astebururo. Ohiko bizita horien aparteko sariak, izozkia postrerako, gozokiren bat eta laztan berbalak. Thriller. Zinetik irteeran iruditzen zen, eta kalea guztirik zegoen. Espailotik abaitu nintzen oinez, bakarrik. Bat-batean pausu batzuk sentitu dituen, atzetik segida bezala. Amaitu zaizu zera, esan zidan zen. Buelta eman eta ezagutu nuen, denbora zen armaturik. Besoak altxatu eta kobarde izan nintzen, oraindik ez, erregutu nio. Errafagaz ala tiroz tiro. Galdetu zuen metraieta beltza, gabardina betik atera eta zuzen apuntatuz. Errafagaz eskatu nio, baina emandazu segundu bat gutxinez. Bi emango dizkizut, erantzu zidan. Baina mugimendu, susmagarerik eginez gero. Denbora! Ratatatata! Thriller. A la salida del cine, oscurecía y la calle estaba mojada. Venía caminando por la acera y de repente sentí tras de mí el eco de unos pasos, como si me siguieran. Se te acabó la cosa, me dijo ásperamente. Me di la vuelta y lo reconocí. Era el tiempo. Levanté las manos cobardemente. Todavía no, supliqué. ¿A ráfaga o tiro a tiro? Preguntó sacando una metralleta negra de debajo de su gabardina y apuntándome. A ráfaga. Pero dame un segundo al menos, imploré. Te doy 2, respondió. Pero si haces un movimiento sospechoso, te disparo antes. Ya pasó. Ratatatatata. Laino putzuetan igeri egiten dut. Nahi ez dudanean ere, goizero, astero, denborak aurrera egiten du galdetu barik, eta osto iraungaitzak bagina bezala bizia ikinkan surgatzen digu, lagun, mutu. Ekaitzaren zorabioan galduta, ea dal jagoleren batek helduko teraituen amets eginez. Gurea ez den bizitza igaroko omen da. 11 bizi enbor bakarrean. Denak nireak, denak niran. Aurkitu nazazu zeinetan gai baldin bazara. Charcos de niebla. Nado en charcos de niebla. Que incluso cuando no quiero, todas las mañanas, todas las semanas, el tiempo sigue adelante sin preguntar. Y como si fuéramos hojas caducas, poco a poco nos va absorbiendo la vida. Y nosotras, mientras, seguimos mudas. En el bahío de la tormenta perdida, soñando, si acaso
alguna rama custodia podrá sostenernos. Llegará una vida no correspondida, 1000 vidas en un solo tronco, todas mías, todas en mí. Encuéntrame en cuál de ellas, si es que eres capaz. Bi galdera. Presoan zeuda bazterrea, bakarrik mintzatzen bezala. Baina ez, armi-alma bati galdetu dio. Noiz arte? Armi-alma, berehala, zintzilikatu, eta aria luzatuz jaizten da. Eta bariduri, ari luze hori, dela armi-almaren erantzuna. Pregunta 2. El preso se detiene en el rincón de su celda y parece que habla solo. Pero no. Se trata de una araña a la que pregunta: ¿hasta cuándo? Y la araña, de pronto, se deja caer suspendida de un hilo que se va alargando. Y es como si ese larguísimo hilo fuera la respuesta. Bide ertzak. Agian, gazteegia nahi zer egin nahi dudan jakiteko. Edo aldiz zaharregia betikoa ez den zerbaitetan jarduteko. Ez dakit urteak joan omen diren, ni izaten jarraitzen dudan, edo beste baten azala jantzi dudan utxe egitez. Begiak itxitan indoan eta bat-batean espaloia jaitsi eta amildegi zabalera salto egin dudan nola, ez dakit. Agian ez da hause bidea edo baietz badela pentsatzen dut ordea izarrei begira. Goiko argi hilak, hile begietan islatutakoan. Behar bada nahastu ditut nire barrunbeko autobidea eta arruntasunaren bide ertzak. Arcenes. Quizás soy demasiado joven para saber qué quiero hacer, o por el contrario, demasiado mayor para andar haciendo algo que no sea lo de siempre. Desconozco si han pasado los años, si sigo siendo yo, o si me habré vestido con la piel de alguna persona. Por error. Caminaba con los ojos cerrados y de repente, al bajar la acera, desconozco cómo he llegado a este gran abismo. Quizás no es este el camino, o a veces pienso que quizás sí lo sea. Cuando miro las estrellas, esas luces marchitas de ahí arriba que se reflejan en mis ojos, quizás he confundido la autovía interior con los arcenes de la simpleza. Amodio protopoema. Amodio poemarik samurrena. Izkiratu nahi dizuke. Poeta romantikoen zaratasun eta erru gabiziarekin. Zure zangoak luzeak balira. Eta ne zangoa zureak ezain luzea. Maipean aurreratuko genituzke. Zangoak zalangatra batzera jolasteko. Eneatza marrak zure larrua urkitzez gero. Pospolo antzera izekiko lirateke. Mundua aurrezko larrian jarriko genuke, gure bezarkadagatik ikaratzen. Ez dakit zenbarritzen neskada. Ez du arrezia haien belarrak
eskalatuz. Erdu ontziaren kubiertara jausten den olatuaren gisa. Erdu eroma lehorra ondatxare datorren ekaitza bezala. Erdu eta biu ditzartu nitzat haragia, soldana itzatela batan bestaren kontra. Horrelako poema soli bat eginen dizuke, baina zer laburra den lirikarena. Leioan zabaltzea, zeldara zure ordez, errealitatea sartzen zait, altsaiduzko atzaparrekin garrazika. Protopoema de amor. Te escribiría el más tierno poema de amor con la ingenuidad y la inocencia de los poetas románticos, diciendo, por ejemplo, si tus piernas fueran largas, muy largas, y mis piernas tan largas como las tuyas, alargaríamos bajo la mesa nuestras piernas jugando a entrecruzarlas. Si mis dedos tocaran tu piel, se prenderían como fósforos y pondríamos en grave peligro al mundo, haciéndolo temblar con nuestro abrazo a no sé cuántos grados de la escala de Richter. Ven y escala el muro como lo trepa la hierba. Ven como el oleaje que salta sobre la cubierta del barco. Ven como una tempestad que viene a anegar un páramo reseco. Ven y convertiremos en carne las palabras, que nos suelden el uno con el otro. Te escribiría un poema así, apasionado y extravagante. Pero qué precaria es la lírica. Al abrir la ventana, en lugar de aparecer tú, en la celda se presenta la realidad, rugiendo con sus singulares garras de acero.